Nire izena, Florentino Uriarte Intxaurraga. Ni urbigarren 16-en, 1902. Eskola 7 urte gaz. 7 urtetik 14. Diputazioa maistrik ekuite zituen ordu beti. Maistrik ekuite zituen bate, bera de bideko asoan, bera, Maria Carmen Argaia. Uste izan lagun, 3 joan guruzkoen, da 2 uste izan joan ziren iterko edo, joan guruz edo, iltuntzen ez zian. Da bat 18 urte gaz edo hintzen, da bestea Cappuccino inde, honen Galtakako ospitalean kapilau egoala gexotu kantzerra dagoatut hiltzen. Oseak, ni zarrenat, da oindeko horren bizinez. Eskolan orduan asko, berroko eta 2 edo lau bezino iziten ginean barrioan Ipinaburun, da batez beste ziken, lau bosto familia orduan asko ziten ginean, gaue sortzi ginean da. Eskolan mutilden eska kapaz izango ginean, ogotan barre do behio. Erazen motezan, bai euskera be bai, ituzkoen bitera egitzi, gainera erdera zitezan. Bai, ze hori maestro nik esan den hori bera bideosakoa, bidazoa bakizu guen, ez euskera egizituan, da gero beste bat ezetutu nena, beste bat, baina Carmen edo Velasco zereko arko Bilbokoak ezak zoan jakiten euskerarik. Osea, gerderaz, eskolan normal, tan iten dena, sartute beguneko gozerak, baukite unin duzuen danak, batzite maistria bere liburutik, edo geometria, edo geografia, edo aritmetika, historia de España, orduriko dana, gero bazera, bai, historia sagrada, bai, orduan dana, orduan ez zegoan. Republikoko denporea zan izin, gaina, bueno, orduan itxo republikia, ogotan babik urtean da, orduan deko eta zelana Alfonso edo lukitu 12 edo lukitu gindu narrege. Da gero akendute zelan enber bat republikania zelan efineruen republikak urtean orduen. Ogotan babik urtea edo ez daita bat horri zitezan. Horrekak orduan deuko da soindu. Banderea egun guztietan eskaite, eskola aztazan orduan infinitik gero kendu. Banderea, zera, republikanu gorrie belegi eta muraue. Kantak orduan goratu, kantak asko, txikizitak idez eskolako danak. Kantak, oingaien egia astute bai, batzuk oindu bai. Bai, kantzetan diremen Euskal Telebista edo radio titu kantetan asko, apurtxo bataneak kanbio dut zertuten dire, bai, jakin asko kantak. Ez daipa danak orduan txitanak garran aurretik, garra orduko hau zeu torre orte diktadoria torre orduko horretanak ikizitire, nire orduriko nestotik izi. Gitsi bai, kanta uleko askotatik bilinez kantetan zean be bai, dene arratiko koruen, eite zera gaze, Paulo gaze, eite Jose gaz. 12 bat urtean edota kantetan gindu zen, nola kanta batzuk bai. Eskolakoak gehien akordun jatasenatanak, akordun dugu da, akordun. Ni neuri ez, gurean gogorrak ite ziren, eite eta gure modu, da bade eukiten gindune, okarra, bai ebakitik errue, honen primo bat zana, atxinil izena be, 39ko pintua zan, Anastasio Larrekoetxea. Zorioneko Santagala bezpera kantetan joten ginean, gaurko moduen orduan, gaur baino bindergeio egiten orduan asko joten ginean. Da eskola sarrairanan papelak hartanen zeiten da maestro dituzun orduan papelorik edut ikusitzen da Santagalan koplak, zertu fintuan, eta koplak aituan orduan besteak, motil horre hildutzen, da motilek besteak zikoju una makila maestriari. Ea esan gogorra. Bai, gogorra. Guri uskun baten, borduan motilek beti bilte ginean, bakizu, motibo beti okerrak. Da etzean be gogorra hartu harren, motibo beti be, da domeka eroatu eskunu Andramel Lurrikoetan, txokolatade moto eskuna badeak. Umie danok, eskola bilte eskola gabizen dok, 10 urte harteleko hai. Da motilen gotu pakizu joan gurez. Orduan, dani etzeño, behorrak eta ardi gauntzetan nahi biltezan, mendin danoan eta basa behik eta gu behorrak joten aurrikaz orgetan. Da badeak ikusit euskun. Da badeak denok katalejoak eusatutzinak gara ikaz ikusi. Da gero, esan eite eta marit, bueno, urrun kunean mesarean ginean aiteke, bueno, inazo indosuen desobedintzik eitik, joan deskatu parkezkea badeari. Joan da mesan eukiuskun,
luzio zinoki, fini babagaruko, hartagaruko baita egin gainean, belon kiuskunu, kastik dute. Orduan gogorrak izitezean, gaur lan horik ezilei. Orduen, bueno, Don Fabian Angoitia, bertako semea esan. Gerran abe gixako abe, nazionaliste edo bakiz, orduan abadeak gaina zirian, da orduen ondatu zeroria, abadeak hemen onzienak, nazionaliste zirenak, orduan joan zan da gero, deben honegoan preso, esan abe, esan gehiago etorri. De gero ordurikona, eskolak eta doktrine kontuek hemen orduruko konparazioan, ez da gerraurudik, moterun eskolatik, antzipez gehiago, antzipez. Gora Franco eta edo zerata kara solda triunfo Espainia eta aloango, kantazo eskolan, doktrina dolango eta bitxi. Barrian, orduan ez zegoen noten parrokirik hemen, orduan indokore Santa Maria, beko parrokira joten ginean. Da, horro korpus ingurumarien, eskoleak abetazen orduan erresamin egitizien herri guztien. Dipina buruko gazteak, alantxo obligau bituzkuna badeak, da, beti ziten ginean, urtuten ginduen. Gero, trine joten ginean aparte, bai. Eskolati zertu duen. Trine euskeraz, bai, edexan dana euskeraz, abaiatan euskeraz. Izin enziklopedia antzeko, handizit esan txikiek. Eta zan parrokoa pulpituen, eta danoko segiduen. Hani fintu euskun, azte zan, perguntetan, da gero urkurra segiduen. Dipina buruko gazteri beti urtetan, lehengo, beti. Orduen iten zirian alkarrizketa esatu zen abe, teatro esatu zin antzeko zerbatzok iten zirian, da alkarrizketa iten be, guria lehengo arrebari zarren agion urtuetean. Urruko gamendik urte birido, anaian, goinez arreba beste batek, da gero urrungoan nik. 16 urtegaz, Bilbora joan guruan, nahi batek iten ginduen, zestaukoa, Bilbora beharren joateko. Eskolan be, guri zimena joan, eukin nintu nerak naukurunan lekure joateko, moten eskolan. Bai, nintzen kobarde edo estaipanik, ez dut joan. Da gero, beharren joateko, orduen denporan zeuren hartzean soan iziten gobiernuek 18 urtu bari beharren hartzean zeuren iziten. Da joan nintzen da, zeinbet edo zeinbet urte dugu desan da, 16 urte. Betxon biako dala, gorpuz handiko izin banitz ez da. Gorpuz bezka izin nintzen aletz, entzinoa sartu dugu atu askero bazean, zileien. Alan gelditu nintzen, da 16 urte itorduko, gerrea mugidu zen, 18 gezi bat eraustin altzen galtze euskuna ziren gau. Kuaranteinoko lauaren, trimestetik 18 dut inez altzete euskusar. Da altzen go trimestean nintzelan ez, zean eraustien, febreron zazpien joan nintzen, eraustien. Baile numero 24 Logroñon. Gero handik gerreak agusun orduen erauskuen Cimiento Fortificación aleman zazala bai, izin ingenieros ez eta girean. Bakizu, ingenieruek edo trintxerak egiten, zubiek egiten, gerra denporan, da holango beharrak egiten, bilte zirian. Trintxerak egiten, danean. Alan formetan erauskuen Barcelonara. Gero Barcelona zen, bilebi hirua zein gindun, eroizkoen fronterara, Puigcerdá. Han ibilten ginean emetiko edatik eta orduintzik gerra mundiala edo mogidu zen Frantzi eta zerean dana mogidu zirean. Zian baino mote euskuzan permiso apet, eta irulibiteko apet bigarren sartze euskun orduan da, eta soldadu behar. Irulibiteko orduan ze soldadioan behar, soldadu moduen. 18 itordu, egin debraustin soldadu, dogotala urtea iteko etorri. Ez ebe, joan zen gure gazteri, gure bizimodua da antxondatu zen, niria eta beste askona.